antzeko giroa zegoen taldean 2003ko kontzentrazioan. Batasunak berekin duen indarrarekin, emaitza onak berehala iritsi ziren. Iban Maio sasoi betean azaldu zitzaigun Euskal Herriko itzulian. Ia nahi gabe irabazi zuen lehen etapa Legazpin. Azken metroetan pelotoiari aurre hartuz. Eta astea biribiltzeko ostiraleko bi saioak Hondarribian. Maio buru, eta hori gutxi balitz, podiumeko hirugarren tokian Samuel Sánchez taldekidea. Momentu enten Euskaltel be patrozinua bukatzen zuen. Eta ganera, behar genuen bueno, puntuak edo saikapena egin behar turra joateko ez da. Orduan garaipena behar genuen eta emaitzak ere bai, eta bueno, hortu gurean batez betxean, ez da, eta etxean beti irabaztea, ba, ganera etxeko taldeakin ba, polita esan zen, ez da. Eta ganera hori aukera eman segun gero, ba, turrerarako bidea zabaltzen apur bat, ez da. Baina Iban Maio etzen Euskal Herriko itzuliarekin hasi. Beste hiru garaipen bereganatu zituen, eta ez nolanahiko garaipena. Beti hain gustuko izan duen Dauphiné Libreren bi etapa irabazi zituen. Eta gero zer da eta Tourrean Alpe d'Huezko etapa mitikoa. 25 urte zituen Iban Maio. Eromena bizi izan zen bere inguruan. 2003ko turra ere Armstrongen zakurako izan zen, bosgarrena. Amerikarrak beste behin Ulrich menderatuta lortu zuen denboraldiko lasterketa nagusia. Alpe d'Huez izan da turran ba referentzia handi bat, eta bueno, hor garaipena lortzea ba bueno, nitzako ikaragarria izan zen, ez da. Egun hartan agente ikaragarria egon zen, eta bueno, ez oso erantzuten zen, baina bueno, beti zaitzen zara bizkatu konzentrazioa mantentzen eta bueno, eta gora lehimalen nintzea, ez da. Bai, ez nahi zion zegoen, baina bihagate argazki bat, eta uste dute goi garren birgurnean dagoela, eta zotemilekin batera uste dut nagoela hor, urbar da. Behar bezalako ospakizuna egin zuen taldeak. Etapa irabazteaz gainera, Maio seigarren sailkatu zen, aurretik Aimar Zubeldia, usurbildarrak turrura bosgarren postuan amaitu zuen. Biok bosgarren eta seigarren izan ginen, ba, azkenean Parisen, eta bueno, nik uste dut beste saltotxo bat egin zuela taldeak, ez? Eta bueno, urte gura ba, bueno, oso handi izan zen taldearen txako. Eta denboraldia biribiltzeko, Unai eta David Etxabarriak dobletea lortu zuten bueltan Burgosko helmugan. Durangarra jarri zion errematea eguneko ihesaldiari. Egon gainun eskudo, eskapa ginean 8 lagun edo, lan bertan David eta ni joan ginean. Da azkenian batako neban, eta David lan txukuna izabena atxien bestiek eusten, da heldu nintzen da oso pozik, oso garaipen polita izan zen. Ba, anedota ba, bezala, beti esatezin Unai Etxeberriak. Ba, motor txiki bat inventatzen baia zu hemen jartzeko olako zea bat, ba, nire kontatu erdia zuri emango dizut. Urte amaieran beste garaipen bat. Egoi Martinez izan baitzen honena 2003ko etorkizuneko enturrean, txirrindulari nafarraren lehen garaipena profesionaletan. 2004an hirukote honek emaitza erabat ezberdinak izan zituen. Maiok berretsi egin zuen aurreko urtean erakutsitakoa. Zubeldiaren denboraldia kaskarra izan zen orokorrean, eta Samuelek bere lehen garaipena eskuratu zuen Monjuiken. Igorreko txirrindulariaren denboraldia hasiera ikaragarria izan zen. Zailenetako bat, netzako izan da, Iban Maio. Baina, Iban Maio ere izan da oso bereziek, gauza guztietan. Karrerak erabazten, espektakuloa ematen, eta orduan, hori dijoia bakoitzen bere izateko erakin. Aurreko bost garaipenei beste hiru erantzi zizkien Maiok. Beti berarentzat egokia izan den Dauphinén nagusitu zen, baita Atarikoan eta Mont Ventoux-ko kronoigoeran ere. Erlojupeko hartan ziklistak eta Julian Gorospek gozatu egin zuten. Vamos,
Lance Armstrongek ia 2 minutu galdu zituen Mont Ventouseko kronoigoeran igorreko printzearekiko. Turra gainean zela ikusita, gehienen favorito zerrendan ageri zen Iban Maio. Ba, pues hasta ganea bueno, momentu ze kronoigoera oso gogorra izan zen hortan eta bueno, ganera turreko bidean basan asko geratzen, ez? Eta bueno, egia esan bai, 2 minutu atera nion eta bueno, dana pentsatzen zuten ba Astron be zegoela igual bere momenturik onenean eta turran ezela ibiliko ondo, ez? Amerikarraren erantzuna ostera, turrean iritsi zen. Lehenengo asteko etapa batean Iban Maio jausi egin zen eta hori ikusita favorituek aurrera jo zuten. Egun hartan inork ez zuen Maioren errokirik izan. Behar bada arerio bat gutxiago pentsatuko zuten. Ba, amorru handia, ze bueno, momentu hartartan ondo nengoen. Eta, bueno, txendo etapa hori ganera basoela biru tramo pabesekin, eta ganea oso azkar joan zala, eta, bueno, nik, bueno, aurrean jauze ziren, eta nibelarekin jauzen nintzen, eta bueno, danak aurrera segitu zuten, fauto guztiak aurrera jo zuten. Erorikoaren ondorioz, egunean okerrago zebilen Iban Maio, eta Pirinioetako lehen etapan atzean gelditu zen. Taldekideen eta gainerakoen laguntzak ere, ez zioten ezertarako balio izan. Hori ere pentsatu genuen, baina bueno, azkenean bereak ikusten zuten igual nei favorito bat nintzela horreko postuan ibiltzeko eta bueno, aurrera jo zuten, ez nik usten dut orain ere gaur egungo garretan ere uste dut iaz Vuelta a España Valverdekin eta beste garra batzuetan ere berdin garatu zela eta azkenean ikusten dut ez dagoela hor lagun handirik eta konpainismo handirik. 2004an beste garaipen baliotsu bat ere lortu zuen Euskaltel Euskadik, Laixeka garrate gainean. Taldearentzat euskal bizikleta bikaina izan zen, hiru lagun sartu baitzituzten sailkapen nagusiko bost onenen artean. Arrate bebai, inoz ez dut astuko bebai, porque hori bai, hori kainan nik beti egonaz forman, eta bueno, arratean bebai dekota apur bat hor buruan bebai sartuta.